Kaixo, Lule! Jani! Ondo! Zer ilusioa zukire Ba, ordea! nire bai, zatik nitxuri txikitan ezagutu dizut. Esango leu Tolosako. Tolosako gea. Tolosarrak. Ni Mosku jaioa, baina Badaki. Tolosa. Badaki, bai. Zure historia pixka badakit, bai. Eta igual nire ama mistaz ezagutuko zen. Zure amakin ustez nik esan izun lehengon txikitan ustez hitz egin gendula, baina ni ezke daukat hainbeste gauza burun, ba ez nahiz guatzen dena. Ez nahiz guatzen. Lune ziri utziko gauzu bat esaten zekristan gogoa daukai. Bai! Loko, mira! Baina zu oso gaztea zea loko mia ezagutzeko. Bueno, baina entzun danakan de oídas eta egun hauetan egon nahi abestiak entzuten eta bueno, esan behar deu zu Barcelonaga juntzinela diseinua ikastea zergatik. Bueno, zergatik ni banekin, ni txikian gaztetan esaten nuen, niz zer da bizitza? Bizitza zer da? Eskola jun, nobioki, edo eskondu, umekauki, lanauki eta jazta? Ez, zerbait gehiago behar du. Nire burua beti zen, kanpo atera behar nula. Eta gero ni txikitatik beti margotzea gustatzen zaitzen, ni beti esaten jaio nitzala arkatzakin euskun. Orduan oso kreatiba nintzen eta nire guraso grazik, nire ama, eta nire aita de bai, baina eta ziniztu zuen eta bazekiten zerbait artistikoin behar nula, ez? Bai. Eta orduan hitz egiten gaude los 80, principio de los 80. Orduan, diseño de moda ez zeon oain bezala. Galdetzei ziatean, ¿qué estudias? Esatenion, diseño de moda esate ziaten. ¿Qué es eso? Zera hori. Eta eskenen, Bartzelona junitzen, eskola bat aurkitu nuen area, eta area junitzen, estudiatzea diseño. Tolosatik ateratzea beho jendeak jakingo du zergatik galdetzen dizudan, baina Tolosatik ateratzea alibioa izan zen, edo zaila izan zen. Oso erresa izan zen. Ez que ni diferentea izan naiz gaztetatik. Diferentzia nintzen eta diferentzia sentitzen nintzen. Diferentea. Eta pertsonak ere bai diferente ikusi ziaten. Orduan asko bakizu, gaztetan gainaz dena, kezi esate ziaten, zu ere rara, zea. Eta azkenen hori sinistezu arraro zehala, digo, de qué mundo pertenezco, ez? Eta gero kaletik de bai esate ziaten, que pinta, ezken ez karnaval, talako gozak, ez? Baina, ni nahi nun ni izan, ez? Ni diferente sentitzen izan, baina... Eta orduan, ez ziteiten kostatu Tolosatik aldeitea. Hoi, esan behar nun, oso buruan gelditu zitzaidan irakurri nun. Esaldi bai, esatazuzula, horiekia, noiz karnaval. Zer da hoi, edo nola sentitzen zinen. Mira, ni esaten nun, zergatik zartzen dira nerekin. Ni ez igual zu ez da gustatzen nola zu zoaz, baina nik ez dizut ezer esango. Bakoitzak izan behar du dana, ez? Eta bai, baina bakizu, gaztea zeanen, adolescente, olako gauzak afektatu itizu. Eta raroa zea, hor burun sartuta, raroa zea, ez? Eta eskenen bezatzen baina zenekin daukat ibiltzek, nik baditut lagunak, ez? Bai. Eta familiak nola duzu zure erabakia Tolosatik alde egiten. Bida, nire gurasok beti apoiatu intziaten ni nahi nuna, ez? Orduan nik suerte aukidet. Nire anaia ere bai,
Berezia da, bale. Bai. Bai, Tolosan gelditu zen, bai. Santi, bai. Mucho bai. Eta, bueno, ni ustez, ez ziala harritu. Nekin ez zia harritu, eta gero, suerte haukin nunez mundu guzia dauka ateratzeik, ez? Baina nik rekonozko suerte haukin nunez. Eta gero ja Barcelona jatu nintzen, dije, este es otro mundo. Bai. Bai. Ja, hasi nintzen bizitzen, lo que es bizitza, nire ezan. Ez gauza, bakarrik gauza honak, sino gauza txarrak, ez? Ze inozentea nintzen, ez? Bai. Bai. Baina, bueno, hori zen, bizitzen hasi. Bezi. Jende diferente ezagutu, eta gauz bada jutezanen bakazio leku batea, eta beste gauz bada jutezanen bizitzea leku batea. Ez, gauza diferente dira, ez? Eta, bueno, baina ni komoda sentitu nintzen bakarrik, bai. Abenturera izan naiz beti. Zergatik Barcelona eta ez Sevilla edo modu. Zergatik Barcelona beti izan da modako referentea. Eta gainaz, lehen esan dizut bezala, diseinoko eskolak ez zeuden leku guzitan. Osea, Donostin egon nintzen bat, Donostin grosen bat zeon bat, Feli, del modo Feli. Baina hori egon nintzen como de... Bueno, ondo esan zatik, hori egon nintzen klasifikatuta diseinu batekin Barcelona jun ginen, desfile batea, eta han aurkitu nun beste eskola, bale? Baina Barcelona beti izan da herria oso garrantzitsua modan eta dena. Osea, esan, beti aurreatuta zeuden. Galdera potolo bat, igual pikutara bialiko da zuena, igualo. Zer da moda zuetza. Bueno, moda. Ni naiz antimoda. Nahi gustatzen zait erropa, nahi gustatzen zait estilok, nahi gustatzen zait... Mira, netzako moda izan beharko zuen espresar zintzean, bale? Badokaz espresatzeik, erropakin, hiekin, ez? Ez beti segitu moda bat, ez da tendentzia eta mundu guztia berdina, netzako hori ez da moda. Netzako hori ez da moda. Moda izan beharko zuen maz, kreazion, ez? Eta hori da netzako moda. Horregatik esaten dut zoi antimoda. Zergatik nik egiten duten gauzak dira ni sentitzen dutena. Ez dut segitzen. Noiz agertzen da lokomia, bueno, Xabi Font, edo noiz agertzen da lokomia Lourdezen bidea. Nire bizitzan, bueno, bida Bartzelonan, lagun batzuk egin nituen, eta beraiek eman ziaten diskoteka batea, ez niz batzen nuntzan diskoteka, ez? Uste zela en la periferia, Eta, de repente, diskoteka jun, eta ikusten dut mutil bat, eta ni bezala. Orduan ematen un abrigo luze bat, horia, con unas medallas militares, eta, bueno, una estética, eta gero maletin bat, nire boltsoa zela, maletin bat metalikoa, eta ikusten den mutil bat, ni bezala. Con abrigo, berdin, zapata puntan, y digo, ¡oh! No puede ser, ¿ves? Esaten, bale, oin ez naiz arraroa, ez neon egon beharnek jendekin, ez? Eta barkatu nire euskera, zate batzutan trabatu iten ez. Laizan, normala. Naiz urte asko euskera zitzen gabe, eta Normala. Eta, hola, nire era ezagutu nun, baina orduan ezean grupoa existitzen. Lokomia ezan grupo bat, ezan existitzen. Ezagutu nun Manolo, Debai, ezagutu nun Luis, Beranaia, eta gu egiten genuen gauza kreatibo, collares, con cristales de las lámparas, dena zan egiteko, ez? Berak itezun zapatak eskuz, puntako zapata, bere etxen eskuz, pixkat do kreatibo. Gero ni segitzen nuen eskolan, diseinon eskolan, bale? Eta gero behar juntzian Ibizara. Etorri zamungar, eta behar ja juntzian Ibizara, ni ez nintzen jo. Ez nintzen jo. Gero ere bai neukan
nola esango nun, jolien ez dut ateratzen. Eixan gaztela Es que batzutan se me bloquea la Ah. cabeza. Buen novio, bueno. Va. Relación, Va. relación poco tóxica, ¿vale? Goixo Bai, laguna. baino zan oso abentura dena. Eta ni beti neon abenturan bila. Osa, ni bizitza eraman dut beti, por ahí no vayas, que es peligroso, vete por ahí, pues me voy por peligroso, tengo que verlo, ez? Bai. Osea, beti ezagutin behar nuen, ez? Bai. Eta utzi dut bizitza izatea, no? Beti izaten dut, deja que la vida sea. Osea, que la vida sea que te lleve, ez? Bai. Sin planear, no? Eta, bueno, ba hori gertatu zen, behakin mutilarrekin hon itzan, eta gade bai eskola juten itzan, eta en el 88, mutilorrek, gainaz zan, era gay, vale? Baina ni banekin, Baina, más que, esan relazio bat como de novio, sino de amigos íntimos, o sea, una conexión especial, ez? Zati, relazioak denak ez dira berdinak, ez? Pertsonakin, ez? Eta, bueno, esan zin, ba, Ibizara jun, Javierrekin, zati behan nahi jun Sueziara norbait ezagutu zuen, mutil bat, eta bi alduzin Ibizata nia regañadientes, digo, ez jun nahi, ba, eskenen, jun itzan, Ibizara, eta hor, ja, behakin gelitu nintzen, da, empieza mi aventura, lo comía, hor, bai. Zemur lokomiakin zerutitu taldea zutzako izan zen abentugarria. Bai, gainaz ni aiatu nintzanen Ibizara, ikusi nun etxe bat, pertsona asko, bizitze ziala, zan como gran hermano, baro sin cámaras. Claro. Niko bizituet, bai. Claro, etxe bat zineten ez da buen bezala que cada uno por su lado. No. Etxe bat zineten. Bai, dena, bueno, jende asko, dago jendea hor zegoela, ni ez naiz behataz goazen, Osea, ni uste, hainbeste jende ezagutu dut bizitzan, ez naiz mundu guztia ezagutzen, ez dut mundu guztia. Gogoratzen, ezagutzen ez gogoratzen. Eta, bueno, ba hor, egiten esan ziaten, vale, pues vamos a ir a la noche a hacer la calle, digo, ¿cómo que hacer la calle? Hacer la calle me sonaba otra cosa, Eta, bai, joan berdezue terrazata, eta hor, abanikokin, ibiltzen zian mutilak, eta gu neskak abanikoa zan duen erabiltzen, neskak gehiago bat zauden. Eta bueno, eta gero jute ginean diskotekaku, eta ote ginean hor, como de relaciones públicas, eta gero hor gendun de bai taberna bat, una barra, de bar, eta hoi zan gure bizitza, eta gero egunez, ba gauzakein, abaniko josi, eta holako gauzak. Osea, imaginate, urte horrekin, dirua irabazten zaude, aunque sea poco, baina dirua irabazten zaude, egiten zu gustatzen zaizuna, Bai. Egingo idezut, galdera bat pixka, bueno, surrealista. A ver. Ibizan zaude, lokomiakin abaniko izinatzen da hori, eta momentu horietan lurde zenburuan nun dago Tolosa. Edo zer izan zen Tolosatik urrun egotea, faltan botatzen zenuen, Ez nun ezertan, no. Ez nun petatzen Tolosa. Osea, egitan, nahi neon beste mundu baten. Gero nire gurasokin de bai, bene familiarra izan naiz beti como muy desapegada, vale? Bai, osea... Independiente. Bai, baina gero de bai gertatu zangoz bat. A ver. Jun izan, Ibizara 88, Vale. Eta gero 88 gertatu zen, ba, etorri zala al manager, bueno, uste jendia pelikula ikusi behar baldin ikusi du, edo dokumentala badak historioa, Vale. Eta hartu zituen, ba, lau mutil eta nahi, vale? Pa empezar la aventura musical. Bai, ni diseñadora bezala, eta beak, ba, bueno, abestelarik, edo, bueno. Gauza da, ba,
egon ginala, 89 lan egiten Benidorm, Star Garden, diskoteka baten, eta hor bizi ginen. Udaran, bitarten mutilak grabatze zuen diska, bale? Diska grabatu zen, ez nahiz batzen nago pixkat daukat. Humberko nun mundu horra, bale, la historia ez. Nera mailzan. Udar hori, eta nere zorionetan. Zuge ama? Nera mailzan. Tolosan zeon. Bai, nera mailzan. Ni, claro, izan zen un shock para mi. Eta gainaz nere zorionetan egun berdinen. Vale. Netzako orain da gauzat, como que... Zergatik izango da, zerbaitin behar dut. Zerbaitin behar dut, bale? Berengatik, berantzat. Zerbaitin behar dut. Orduan, claro, más independiente todavía, ez? Eta... Baina Tolosa ez nintzen etortzen. Ez nintzen Tolosara etortzen. Baina, Ez neukan... Bai, nire familiengatik, bestela ez neukan hola beharrik. kontaktua zeneukan familiakin. Bai, claro, baina eske egun lehen ez gendun mobilak, Hoi kontu hartu behar da, Lehen diferentea zala dena osan izkutitzak, Nik izkutitzak idazten ditun, etxera, zatik. Oain dala urte batzuk aurkitu gendun ereitan etxen izkutitzak. Bai gendun diskutitzak eta kontaktua telefonoz, baina fijok, osea, ez da, beste mundu bat da. Osea, orduan zan beste mundu bat, bai. Luza, loka mia, diseinatzailea. Loka mia, beida. Nondik datu abarikoaren ideia? Hoi Javier Font, Javier bai. Historia reala ez dakit. Bakizu, bale. Zatik, bai esateizu gauzak, bakizu, en el 22, 22 egin gendun dokumentala, grabatu gendun dokumentala, bale. Eta dokumental hortan, nire bai enteratu nahiz gauzak ez nekila. Osea, que horregatik usten dut en puntos suspensivos, bale? Diseinatzailea ez bakarrik. Baina ni dena iten nun, ni bakarrik ez nun diseinatzen. Zenik abestu iten nun behakin, korok iten itun. Era la chica para todo. Gainaz behakin bizitzen itzen eta, bueno, denetatik, era la sekretaria, dena. Baina ni nahi nun de bai hori, Hogei ondorioz, zoritxarrez oso kritikatua izan zinen, osea, la gente casi no te podía ni ver, eta nola egamen zenun hori. Bueno, izan el mundo fan esan nahi bezu, el mundo fan, bai. Bai, claro, a ver, zian oain deitze zaio boy band, lehen ez, oain bai. Eta orduan zeukaten fans neskak, neskak, oso gaztek. Gure gazte ginean, Eta beha bazekiten ni ez nitzala una korista, sino bazekiten, zatik beha dakite, bueno, investigan todo, dia, ni ikara emateite, investigan todo, dia acosadoras, bueno, unas cosas, eta bazekiten ni bizitzen nitzala beraiekin, eta beha pentsatzen zuten, pues sería la novia de Manolo, o de Carlos, o de Juan Antonio, eta ni esaten non, baina ez dira konturatzen, que son gays, Baina orduan ezin zan esan hola esan, oye, que son gays, ezin nun esan, Por poder podía, baina, bueno, esan konbeni, Eta, bai, yo era la más odiada, bai. Argentinan, punitzanen, izan zan, nitzako... Gaztean itzan, oain beste modu bate hartuko nun, De bai, gazte zanen, gauzazko gertatzen dira diferente dira, Zeite zenuen, hogeen, edo pasatu zenuen, edo... Horregatik, pasatu? Ez. No, porque... yo paso, baina ez dezu pasatzen. Zatik, ateratzen itzanen
eszenarioa beraiekin, aztezian, igual, imaginate, 3.000 neska denak hija de puta insultatzen. Eta azkenen, hori... Hoi, gogoa da, Bai, gogorra izan zen. Ta hula gainean. Ni aterean izan, handikan, y no digo Argentina, que odio Argentina, ni nada de eso, a ver, ez da kontra, izan zen nire esperientzia orduan, esaten, ez naiz behin jungo etorriko nea. Zati gero Peru, junginean Perua, ez zian nola. Neskak, ez zian nola. Baina izan ere, talda gainean egon da, zuela nahiten indagozoakin eta hoi entzutea mehatxu horiek edo insulto horiek entzutea ez da erresa. Ez da erresa. Ez da erresa. Ez da erresa. Baina, bueno, azkenen, gero ja Espainia etorren izanen, berriz bueltan, eta, bueno, superando todo, ez? Azkenen, eta gero emakume hoik, neska hoik, txikik ziela, oain ja haundik dira, bale? Oain daukate, 50 urte, eta hola, ez? Eta oain ja denak, bueno, batzuk oraindik ez, baino, segitzen dira izaten fan de lokomia, eta netzak bizan, el mundo fan da zerbait digno de estudio. Ez dut ulertzen, baino, eta oain, erite insultatzen, eta hori al revés, oi, barkatu, ez gine, ez, holako cosa, baina, netzako hori dago, nire bizitza baino en el pasado, Zer eman dizu lokomiak? Zer eman dit? Esperientzia bizitzan, baino lokomia bakarrik ez, baino, eta, igual, jende asko esaten du, baino, ze suertea zuz hori pasa dezula, zure bizitzan, eta igual, bueno, bai. Gero ni beti naiz gizonazkin rodeada de hombres, ¿vale? Aunque sean gays, baino nahi dut esan, rodeada de hombres guapos. Eta beti izan naiz oso zaintzailea, oza, nahi gustatzen zaiz zaintzea, Eta bain, bueno, ja gero ama izanen, ja beste ja, por aquí, nire zaintzaitun, nire seme alabak. Behar bezala, Zer xamean ezu, iristea momentu zail bat zure bizitza nun bezala diagnostikatzen duzue. Noiz izan zenui eta nola hartu zenun. Ez nun espero. Gainaz, izan zen revisioa de los 50. Nik orain 62 urte ingoitut, eta orain dela 10 urte, más o menos. Eta junitzen revisioa, gainaz junitzen nire anaian furgonetakin, zeratik nire kotxeaz pakiz egertatzen, eta kasi no goi, zatik furgoneta dugu, izan da juten, ez naiz jun goi, dije, venga, jun, eta menos mal. Eta esate izuenen daukazuela, bueno, palabra kanzer beak ez dute baina esan. Bea beste izena, gainaz denak diferentek dira, Baina, ja, jakitezunen, tienes algo, tienes un cáncer, burua, jute zaizu, hilingo naiz, Ja, hilingo naiz, sakaba. Lo peor. Lo peor, zergatik, jakitezu, zein hildan, eta ja, te besen la eskela, directamente, bale? Netzako gogorra izan zen nire seme alabai esatea, eta aitaire bai, bale, esatea. Baina ni oso positiba naiz. Orduan, prozeso guztia zan nun, gero konturatu nintzen pertsona asko pasatu zuela eta hor zeudela. Digo, zergatik ez dute kontatu behar da. Zatikoela besteik ikarak endite jozu, Eta azkenen, hazin izan dena kontatzen, nola ni Facebooken lokomiangatik, banukan jendea, hazin izan kontatzen esperientzi guztik, baino en positibo, nire frogak, dena, azkenen. Eta pixka luzea da kontatzeko, baina, bueno, azkenen, netzako gelditu da komun esperientzia positiba, bale? Bai, mamak enduziaten, baina beste bat jarri ziaten, digo, pues kitamelo, zergatik, aztenen, zer da,
estética da, Bai. Bai. Ni ya las había dado de mamar, o sea que no me hace falta. Hori da. Denak kendu ziaten de golpe, eta netzako izan zen hobenena, hain azkar kendu ziaten, ni tratamiento, ni kimio, ni radio, ni nada. Ez. Eta hoi zan gehiena ikara, bai, zatik nik 3 ume ditut, ja ez dira umek, alduk dira, baina nik leze kriau, jo sola, ni bakarrik, bale? Ni 2 aldiz banatu naiz, bat Estatu Batutan, eta bestia hemen, ez nintzen ezkondu, baina bai, ditut 3 seme alaba, 2 dia batena, eta bestia da bestena. Eta orduan bakarra neon, bakarrik behakin. Digo, ni ondo bret, ezin diate ikusi gaixo. Ulertzezu, mazkena da de bai behak ez. Zati, jendea normalen, minbizia daukaten pertsonago, tratamentu bat daukaten, ez dute ikusi nahi ondokoa gaizki, ez? Ulertzezu, Bai. Ikusi behar dute ondokoa ondo. Ulertzezu, bai, positibo. Zatik, azkenen, ja behak daukatela hori, egon behar dute haciendo que los otros estén bien, eta hori ez da. Baina, ni suerte joki, no? Eta gaino zanien, si todo sale bien, me pongo el pelo rosa. Eta ordu nazi nintzen, guain da, arroxa bakat, ez da ondo ikusten, baina arroxa gero ginen urdina, gero berdea, baina ni naiz, ni ez geniola naiz, bai. Egikizan Tolosa bueltatzeko unea nola izan zen? Ba, bira, ni lokomia bukatu, lokomia utzi nun, zati ja, benen 92, ni juni nintzen. Zati ja ez neon, behar jazuden de gira. Osea, ez zen taldea bukatu. Ez, orduan izan zen puskatu ziana, baina ni ez neon hor, eta ni alde inun. La madrina era, txintxa. Broma zan. Orduan, ezagutu nuen eska bat, Madriden, en diskoteka baten de la jutezala los americanos, de la base americana, ez? Eta ni hori ikusi nuen, este es otro mundo, musika, me encanta. Eta ezagutu nuen eska bat hor, esan zin, me voy a Washington a trabajar, esan nio, nitzukin joa. Eta junitzen, Estatu Batuta. Inglesa ikasi nuen, eta hor beste abentura. Hor ja beste etapa bat nire bizitza, eta nik, gustora honitzen, inglesa ikasi nuen, hor ezagutu nuen a mi primer ex, eta eskenen, para recortar un poco la historia, bueltatu nitzanen honea, bueltatu nitzan nire alabakin, Samsara, Miami jaio zan nire alaba. Eta bueltatu nitzan beste semeekin aurdun neon, bestetat. Baina banatutak hasi aitakin, bere aitakin, aita, aita, por decirlo. Eta hola bueltatu nitzan Tolosara. Gogorra izan zen, bai, zergatik, porque ni jaz neukan lagunak. Bai, gazteko lagunak, edo ikastolako lagunak, baina ja esan esperientzi diferentek, sentitzezea pixka como fuera de lugar, vale? Baina, aitakin bizitzen, nire aitak etxea junitzen bizitzea umekin, bai, eta nire aita de bai bakarri zeon, xantire bai zeon, baina nire amanola hil zan, aita bakarri zeon, eta nire seme alaba creo que le dieron bidilla, nire aitai. Eta ordu nazi ditzan, egon nintzen ateratzen el proficiency, dala ingleseko titulo bat, que no me servía de nada, zergatik. Ni inglesa oso hitz egiten dut, eta idatzi de bai eta gramatika, baina gero esan como universitario, proficiency da zerbait como universitario, baina, eman dut ingleseko klasek, ondu naiz en paquetería, ondu naiz con los de la OTA, ondu naiz con los udaltzaingoak, panaderi bat bai aukinun, gauzazko inditut. Baino nire gauzak ez.
tabako denda batean. Eta guain nago tabako saltzen, bai, estanko baten, Gustatzen zait lana, gustatzen zait lana zergatik jendekin tratatzen dut, eta nahi asko gustatzen zait jendea tratatzea, ez? Oso irikia naiz. Jende asko batzutan te juzgan por lo que piensan zu nola zea, baina ez dizu ezautzen. Guretzezu, ja esaten dute, yo no juzgo por las apariencias a nadie. Baina bai, denetatik egin dut. Nola ikusi zenun. Eta gero lagun berrikin ditut. Bale. Lagun asko inditut nire seme alabakin. Zatik amakin, ikastolan, bakizu, ezagutzezu jendea, bai, hoxe parkea, eta, bueno. Eta gero ere bai ni ez naiz nire itakin beti bizi, naiz Tolosan de bai bizitu naiz leku diferentetan, ez? Eta orduan jendea de bai ezagutzen duzu, hola. Bakatu hainbeste Tolosa, baina, nire Tolosa asko maitatzen. Orduan, aldatuta ikusi zenu Tolosa bueltatuta. Bira, nahi izango izan bat Tolosakin? Euskerakin gertatzen zitzaiten zerbait. Bai? Claro, ni hainbeste denbora euskera hitzein gabe honitzen, gainaz ni nire lehengo hizkuntza euskera izan da. Gero ikasi nun erdera, ez? Kalen, ni ikastolan, ni ikastolakoa naiz, eta bai, ikastola sortu zanen, ni hor neon, eta 3 urtekin. Bai, Laskorain, ikastola Laskorain, ez? Orduan, egon izan urte asko euskeraz ikasi gabe, itzein gabe, eta orduan neukan erdera eta inglesa. Bueltatu nitzanen, euskeraz hitzeite ziatenen, inglesez kontestatzen nien. Baina ja, nola da burua, ez? Bai. Eta gero, Euskal Telebista jarri nunen, Goenkale, batzezea, bai. Ez nun bate ulertzen. Esaten nun, ama, zer hitzeiten daude? Zer da hoi? Euskera? Ez dute zer ulertzen? Euskera batua. Claro, ni kanpon neon. Euskera batua sortu zanen. Eta telebistan, ez nun bate ulertzen. Eta izan zen un poco, esaten, ni euskalduna naiz, nirengo hizkuntza euskera da, eta orain ezin dut hitzein, Komentatu duzu, aitan etxea juntzen. Bueno, gero, egongo ja, Santi lagunak, lenguzuk, familia. Bueno, zer izan zen, hainbeste denbora, eta gero, aita ikustea, behakin gugurtzatzea. Bueno, nire aitakin beti honitzen kontaktu, Osea, bai. Nire aita egidena kontatzen nion, Bai, gehiena de kontatu, la verdad es que bai, kontatu iten nion. Hombre, esan oain bezala WhatsAppatik, ez dezu itzeiten, baina estadu batetik, telefonoz de bai ziten gendun. Eta bandatu nitzanen han, nire, bueno, por decir, jakin, izan zen pixkat traumatiko gatik, gauza traumatikoa netzate, Eta orduan bai kontatzen nion, eta beak esan zin, etorri, momentu hortan esan zin, etorri zan, ez hemen gelitu behar dut oraindik. Eta bueno, gelitu nintzen, gero aurdun gelitu nintzen, masaiekin, nire bigarrengo semea, hortako gelitu nintzen. Gero bueltatu nintzen, Baina bai, aitakin bai, nire aita izan da, nire seme alabantzat, la figura paterna. Bai, nire aita oso garrantzitsua. Behaientzako familia. Eta Xanti osaba. Baina nire aita izan da, bai, beti, aitona mendik, aitona izan da, bai, oso garrantzitsua. Aitona izan da. Bai. Aitona. Bai. Bueno, pasako behar pixka bukatzen Osando. Galdera ogoko eta ze musika entzuten duzu? Egia esan ez dut, gehienetan ez dut entzuten musika.
ez daukat musika bat, esaten, me encanta esta musika, ez. Gustatzen zait abestik. Osea, depende, nola sentitzen naizen ni, ez? O jartzen ditut, igual, bai, los 80 eta hola, bai, ez? Eta... Los Beatles. De los 80, los Beatles no. Los Beatles no. Los Beatles no. Baina de los 80, de diskoteka, eta guatzen dit, mundu horta emateizu ez, entzutezu abesti bat, eta de repente zure buru egiten du burron, eta jutizea horrea, momentu hortara, ez? Horregatik, goi gustatzen zait. Eta gero gustatzen zait musika Enya, Lorena McCartney, osea, musika relajante, segun zertako, segun zertako. Eta lokomia. Lokomia ez entzuten. Baina ez zen bakizu zenbat aldiz entzuten una abestia. Da. Aizu, baina abesti bat daukat nik. Cenicienta. Ez dakizu? Ba, YouTubeen aurkitu. Jarri, Lourdes Iribar, Cenicienta. Bira, da abesti bat, okurritu zitzaiola al manager, Jose Luis Gil, pelikula atera bat zanen. Esan zin, tengo una canción para ti. Eta zin izanion, pero yo ahora no puedo cantar. Esan zin, bozio de bai kentu ziaten, eta daukat cantar. Eta azkenen, bueno, sortu zen abestia oso polita da, zeratik da, es un poco pertsonak atzen daudenak, eta aurrea ateratzen diala, no? Salen a la luz. Zenba jendea, bakirik esatezu kanpo, lo que es, como en telebistan, ez? Kamaran aurren daudena, baina atzen daude jendea, ez? Eta pixka da un poco, o también podría ser un poco feminista, ez? ¿Quién es esa chica que limpia y lava? Ikusi behar dezu, Eta gainaz nire pertsonaia da, hada madrina naiz, eta abesten diot a Cenicienta. Eta Cenicienta zein da, o ni gazten itzanen, edo zein que se siente identificado, Eta orduan egin nun nire soinekoa, eta dena gero ikusi behar. Nik uste izitete behar, pelikula intzenu, Blankasua, bai. Ezagutu zenun? Bai, ezagutu. Pertsona. Bai, oso maja zan. Inbitatu ziaten a un rodaje, Barcelona, jun izan gainaz, egun berdinen, jun eta etorri, egun berdinen, Bai. Eta ezagutu nitun, eta dijen, que locura. Osea, gu gazte gineanen, zenek esango zigun? Gero, pasatzen dela kasi 40 urte, eta ingo dutela. Pelikula bat, zure izenakin, ez? Ez increíble, ez? Bai. Eta, suposatzen, aprobetxatuko zure galderak egiteko, edo nola egiten zenuten. Bai, baina gertatzen dena da, ezien usten gukin hitzeitea. Claro, zergatik, pelikula da, un fikzion basado en hechos reales. Orduan, ni kontatzen maiot behai, no, así no fue así. Ulertzezu? Ba, orduan dia como... Bea, claro, bai. Baina junitzanen bai galdetze ziaten gauzak, bai. Y esto no sé qué, Eta baina junitzanen area denak, Blanca Suárez, Alberto, denak, o sea, todos los, como que, al revés, Nik da, como, baina, claro, behar daude egiten pertsona batzuk ez diala hil, no? Gu bizi gaude, orduan, egunero, con ese personaje, cuando aparece el personaje, dices, hola, Lourdes, azken galdera mesedez hau izteko. Egin dugu lokomia, biziaz, moda, estatu batuak Ibiza, Barcelona, hor bezain edo mundua ez dela erresa. Aizkontzat hau esaten ez, zuk ere gizaki bezala zure kezkak izango dituzu normala den bezala. Zuk dira
loak entzen zuten mamu horiek gauetan. Galdera ona. Ni beti izan du naiz, ni uste espiritu libre naizela, ez? Oain de bai, baino nere ama partea, amatasuna, bai. Behi, gauza, ez nire gertate zaitena, ez baino nire semala bai gertatu behar zaiena, hori igual kentzen dit nire pixkat... Loa. Bueno, egia esan da, loa ez dite zer kentzen, bale? Gauen iten delo, como un tronco. Baino goizen esnatzen naizenen, eta bizar, pin, ez? Baino bai, hori izango zen. Bestela, bizitza da, un aprendizaje, una evolución, eh? Eta uste, ni beti pentsatzen nahi zertara etortzen gean honea, ez? Eta, ni oso espirituala naiz, Eta nik de bai hori sinisten dut, ez? Etorri geaz para algo, ez? Para algo. Eta pentsatzen ditugun gauzak, ekarretzen ditugu guge gana. Baina ze zaila dan, nik hori badakit, ez? Ikasi dut. Txikitatik ja itziten dugu, txikitatik ja ikasita gaude gauza txarrak normalak diala, ¿vale? Ez como, zerbait ona esatezu, tienes que ser realista, esatezu, Y yo digo, ¿por qué la realidad es mala? ¿Por qué mi realidad no puede ser buena? ¿Ez? Ja txikitatik anormala da, eroringo zea, gaxotuko zea, ez? Hori da como, ez? Baina hori aldatu behar da. Zati gero, hori, positibon egiten badegu, dena lortu iten, gu sortzen dugu hori. Hori da zaila da, Zaila da. Baina se puede. Eta konpia. Igual beste bizi, en la próxima vida, lehen egingo, baina ez dakit. Lure, mila. Bueno, berdin. Etortzea gaitik. Ni oso pasea naiz, postutzen naiz, zurekin hitz egitea. Gauza asko utzi ditugu bidean kontatu gabe, baina, bueno. Ez que bestela serie bat inberdego, Hola, bidaliko diego, agur, gure ikusei. Agur! Etxain! La mía. Agur!